Baserritar eguna dute gaurkoa Laudioko jaietan, eta jende txabatu da Zumalakarregi etorbidean tokiko ekoizleen postuetaz gozatzeko. Beratxitan egon behar gara hemen, eta, ez du gara pizka bat berandu, baina... Egun luzea gaurkoa orduan, ez? Elkartu zait atxoko egunarekin, eta ja... empalmada. Bederatxitan heldu gara bana. Jendea badabil erosteko gogoekin? Bai, gaur dirudi baiet. Gutxienez txoripana eta briotzak ateratzen dira, vamos. Oso ondo. Zenbat ogi eta zenbat txoripan prestatu dituzue gaurko? Txoripanak uste du daudela 300 inguruan, eta hori zerbait gutxea, gongo dira 250 hortik. Eta briotz, beste 150 inguruan egongo dira. Chorizo, chocolate, queso idiazabal, bacon y morcilla, bikain. Geratzen zaizkigu bi ogi, eta saldu ditugu ez dakiteun. Sahararako kamisetak, egingo dugula bidaia bat abenduan, eta dirua lortzeko egin ditugu kamiseta batzuk gaztolarekin. Euskal Pilota Federazioaren kamiseta ofiziala gabiltza saltzen, aurten delako lehen urtea jokatzen duela Euskal Selekzioak maila internazionalean. Zapi famatu horiek agortu direla, jende guztia dago beraien atzetik, uste dugu natorreko jaietarako izango ditugula gehiago, ea hurbiltzen zareten, baditugu bandera batzuk, baditugu poltsak, txapak, pegatak, borondatea azaltzeko kutsa. Gaurko eguna imaginatzut importantea dela, ez, tokiko ekoizleentzako? Ematen egu ikusgarritasun harriarekiko, nire ustez dela egunik garrantzitsuenetariko guretzat. Jaiegiroan gauden arren, uste dut importantea dela ez ahaztea, ez, Palestinan eta bereziki Gazan gertatzen ari dena, ezta? Bai, oso garrantzitsua dela uste dugu, deialdia egin genuen jaietarako, jendea erantzuten ari da, oso pozik gaude, eta gure partetik elkartasun adierazten jarraituko dugu. Joango gara pizkat laguntzera eskola egiten edo haiek behar dutenerako janaria eramaten edo, eta ikustu dut, zangoela esperientzia bat oso polita, ez dugula gaztuko inoiz, dago askorekin. Urte importantea da urtengoa, ez, Euskal Pilotarentzako, gainera zuek, zuzendaritzan sartu berri zarete, nola baloratzen zuen aurten Euskal Pilotak egin duen ibilbidea eta lortu duen maila? Oso positiboa, aurretik bai ibilida oso txapelketan murritzetan, baina orain ofizialtasuna lortzeak bate asko irekitzen dizkigu, gure emaitzei begira ere, gure izena munduan zehar zabaltzeko. Non eta Euskal Pilotan. Urrengo ostiralean kaserolada bat izango da plaza, zabalduko dugu deialdia eta jarraituko dugu beste gauza batzuk egin. Ez dakigu zer, baina jarraituko dugu. Batetan giri batek